€64.753,4 milioi euroko gastu muga ezarri du Nafarroako gobernuak inoizko handiena. Kopurua €262 milioi eurokoa da aurreko urtearekin alderatuta eta 2022ko aurrekontuetan gastu politiko ezberdinen artean banatuko da. Nafarroko gobernuak €4.753,4 milioi euroko gastu ez finantziarioaren muga ezarri du 2022ko foru komunitatearen aurrekontu orokorretarako. Hau da, urten baino ja 6% gehiago. Kopuru absolutuetan €262 milioi gehiago izatea esan nahi du, eta Nafarroko historiako gastu ez finantziarioaren muga handiena da. Ekonomia eta Ogasuneko kontseilaria Elma Saizek zenbatekoien berri eman du ezohiko gobernu bileraren ondorengo prentsaurrekoan. Bileran 2022ko gastu ez finantziarioaren muga onartu dute. Datorren ekitaldirako aurreikusitako zenbatekoarekin Nafarroko gobernuak €700 milioi inguru handituko du 3 urtetan aurrekontuko gastu muga. Saizek adierazi duenez, zifra horiek Nafarroko gobernuak foru komunitateko garapen ekonomikoaren alde egindako apustu erakusten dute, hau da, enplegua sortzea eta kalitatezko eta funtsesko zerbitzu publikoa bultzatzea. Saizek azaldu duen moduan, gastu muga osotik €264 milioi tokiko ogasunen funtsari dagozkio, eta €873 milioi estatuaren ekarpenari. Beraz, administrazioen arteko transferentzia horiek kenduta, gastu ez finantzieroaren muga €3.906 milioi eurokoa da. Heldu den urterako ezarritako gastu mugan jada sartuta daude Europako funtsak eta uste da 2022an zehar jasoko direla. Kohesioa eta Europako lurraldeak berreskuratzeko funtsaren bitartez, naiz berreskuratze eta erresilientzia mekanismoaren bidez. Ildo horretatik Saizek azpimarratu du gastu muga elementu bizia izango dela ekitaldian zehar. Europako baliabide gehiago iristean, orain aurreikusitako zenbateko osoa gehitu ahal izango baita. Modu horretan, Ekonomia eta Ogasuneko kontseilariak azpimarratu du, halaber, Europako funtsek ez ezik, Nafarroa suspertu 2020-2023 planak ere, Nafarroko garapen ekonomikoa bultzatzen lagunduko dutela. Koronabirusak eragindako pandemiaren ondoren.